Amaika, arratsaldeon, ongetorri. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Lehen gonbidatuekin denekin bezala, hori gonbidatuen gelan, topo egin dugu, eta galditzeko amorratzen nengoen da iniz ausartu. Isa Sakara, zergatik Sakara, hori ez da zure izena edo abizen, izen artistikoa. Claro, artistikoa da. Sakara. Ez dakizuie? Ez ba? Zerbait esaneko du, ez da? Claro, zuk irakurtzen zu Isa Sakara eta esaten zu, igual invente guin dago edo. Ez, gauzi da, bueno, 13-14 urtegaz rapieten hasi zen nahien, eta esan hauen, gudot rapero izen bat, eta Googleen topaten eta holan, izen super txarrak, super motxak, eta egun baten saskira jolastu eta gero, heldu nintzen etxera, eta irin hauen etxeko batie, eta nire sukaldean egon ziren nire ama eta nire arreba txikia. Eta zabalduna beniko atea, matematikak egiten. Matematikak egiten. Eta zabalduna ben atea, eta nire amak bitxu sostan niri, eta esan zauen, ojalá sacaras las notas de tu hermano. Eta esan hauen, sacaras? Ba, sakara, eta isa aurrean zezabilazta. Horti ato, ara, begira. Listo. Benetan. Zuzmoa historion bat egongo zela horretan. Erne egon besterik ez dago. Guk irakorri dugu ze informatzen aritu gara, Sakara bizkaieraz bultzada ere badela. Bai, hori da, sakara. Zuk rapari bultzada bat eman diozu? Bai, emoten txat honi nome bai, nik kain emoten txat, emon txat eta emongo txat, bai, total, Eta gustora zabiltza, eta esan diguzu emanaldiak ere topera, ez? Bai. Asko zabiltzala. Bai, kainien topera egon gara, astero kontzertu bat minimo eukigu. Orain ustaian San Ferminetan egon gara, busturiko jaizetan, hau hile tranquila hartuko, eta gero abustuen bai meneo daku, para kontzertu. Niri esan didate, batzuei ezetz esan egin behar izan diezula. Iritsi ezin da. Bai, ze abustuen hogeta batetik iraian batera Turkiara noa eskalagune gazetan. Eta ez esan dut, ezin dut. Hori beste gauza bada. Ez bada Skype bidez edo lako zeo zer, edo bestela hori ja imposible. oso moderno alitzateke ez da. Bai, bueno, gure bada bien, nik proposatu itxe dut, por si acaso. Turkian Sakara ez baina Ankara, Sakara, hortxe, badago. Dena delakoa. 2019an atera zenuen zure lehen diskoa, eta 3. honek Lurrikarak dauka izena, nolakoa izan da harrera? Alucinanti esan da niretzat. Bai, benetan. Claro, nik itxau musiki hobi moduen, eta dana, eta super ondo due dana. Bai, claro, eta nahueniko, bombazo, eta lagunek esan doztiez, zelako lan politxe, orain arte inzun lanik potentiena da, yani, abeitu, posik egoteko... Eta zuk ere ala pentsatzen duzu? Bai, orain ez. Pentsaten hauen, gaur egun orain dakot eskuartien beste gauzeat, eta dina askol bebiago da. Bai, beraz, orain Lurrikara ja pizkanak atzean geratzen ari da zuretzat. Bai, orain ja esango da, ez dakiz esango da, kambio klimatiko ditzuko da, ez dakiz zelan, esan urrengo lanari. Burua beti martxan orduan, burua ez da geratzen? Ez, keba, lanien nau eta pentsaten hau musikien. Oera nuen eta musikien pentsaten bakarrik neskalagunaz nagoeniko deskonekta itxo. Txake bera gazon binai asko. Bueno, momentuz Lurrikaraki buruz hitz egingo dugu. Bai. Nola sortu zen zu eta zure raparen arteko harremana, hortik hasita? Nik 12 urtegaz hasi zen nahi nien lauko abestiak entzuten rapa, erderaz izen zan. Eta, bueno, ez dakitz, ume baten moduen, entzuten zuz, berbatxarrak entzuten zuz, gentiek normalien esaten ez dauzen gauzak esaten dauze rapa bestiak, lehengoak, batez be, eta esan hauen, que guai, super rebeldiek die, neupe gudot egin. Eta holan hasi izan nahien gitxik eta oindela 5-6 urte hasi izan nahien euskera zeitzen, ze, klaro, ni bermioterra nahi, nire etxien euskera zeitzen dut, hasi izan nahien euskera zeitzen, jolas baten moduen, eta gitxik abastakitz, dana junde bideratuten. Eta Lurrikarak diskoak badu single bat, ez gara betiko, izaneko singlea gaztea bazara, baina ez gara betiko, ikusiko dugu, gozatuko dugu, hementxe, ez gara betiko. Muxua ematen, betirako ez da denbora nahikoa, tan ez delituko ezer ingabe, zaindu beti egon direnak zure ontoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen, betirako ez da denbora nahikoa, tan ez delituko ezer ingabe, zaindu beti egon direnak zure ontoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna, Neiztakanak agertu buruan, nik beti izango dutume bat barruan. Pintxo abesten, eta orain goizeko pintxoak ez ditate rezak hau gainetik entzen.
Ze, derra. Oso polita. Bueno, agur patxaldeon, Bentsabeta. Ongi agur. Bai, ongi. Jarraituko dugu. Bueno, pasar bat, hemen egotea. Bueno, gaztea zara, baina hor pintxo eraipatzen duzu. Ez da nostalgiko xamarra abesti hau? Super. Nik hau abesti zei datxin hauen, urten da oindala pare bat hile, 6 dolan, nik abesti dako datxitza oindala 2 urte dolan. Eta datxin hauen FaceTime-etik, telefonotik, nien eskalagunegaz esaten, zer alde esan nostalgikue gentien txat, eta berak esateko estan, bitu, pintxo, eta nik esan, pintxo abesten, resaketan, pintxoak ez dira terrezak aukentzen, eta gentiek gaur egun hori abestize dako, txen da, negar kontzertutan, eta niri ez da gustaten hori eitzi, osea, dan ambiente politxe izati, bai, genti hor pasako sentiten dago abesti. Bueno, negarra ere hona da. Total, ni negarran parte nau, bai, kontzertutan, adrenalini egorputzen, genti esaltok, eta derrepente hori abestize heltzen da, eta da, como, eta abestita genti berdi triste, eta, venga, gora. Pentsatzen dugu kontzertuak normalean gauez edo ordu txikietan izango direla, eta sorkuntza ere, bai, inspirazioa ere ordu txikietan egiten duzu? Claro, nik insomniz dakot, eta gaueko 12-etatik, goizeko ez dakiz orduta arte, 7, 8, 10, 12, bertan hau idazten edo musika egiten. Orain egize da, ritmo baja hotelaz, gustaten dazt nire lanketa prozesutan denporatxu eta ukitzi, eta oso segiduen eta jarraian itzen bagotan, danan hasten da eta denpora osoan urteten da berdina, orduan ontxe ritmoa bajatu dut, bai, haulan dabe beti. Iluntzean, 12 heltzen diniko, klik. Taka. Bai, total, klik bat duen, benetan raru da. Bai. Takau guztia, gainera, Bai. Eta letra egiten. Osa, ni hasten hasi idazten, edo abestiak iten, edo danadalakoa, eta izartzen da nire ama, egun hon ama, esaten dut. Bano ahora. Hori da, gaur bai, ez da, esatea, bai, bano ahora, goizeko 8, bera lanera eta nio era. Esaten ari zara, antzemate zeizu, pasioa eta grina porotatik ateratzen zaizula, gau pasak egiten dituzu horretan, 3. diskoa, oin zerbait hobea duzu esku artean, kontzertoi esaten, eta ontaz bizi aldaiteke, o ez duzu hortan pentsatzen, o ze plan duzu, edo? Bizi honetaz, bai alda. Batzuk bai, beste batzuk ez. Claro, ni bakarrik nahi. Hori be, suposatzeot, bentaja bat dala. Bai, bakarrik DJ bategaz noa zuzenekoetan, bai, oza, nire lanketa prozesu osoa nik bakarrik iteot. Bai, alda bizi, niri pasaten daztena da, gaur egun, niri esaten dozti, etorri kantaten Elorrioko gaztetxera. Daku hau dirua gaztetxe bat da. Niri dirua bardia, eta niri gustaten da zuzenokoak emoti eta jenteak osatzia hor. Kontzetutan orduan, nien az mugitzen dirua gatik. Eta ingurukoak sinesten dabe zure proiektuan? Nahi, zure familia, zure, beste musikari batzuk, adibidez DJ-a, eta alako jentea zure proiektuan sinesten dabe? Pilloa, ni baino. Zenia hasi nintzanean musikan adibidez hori gertatzen zitean. Azkenean gurasoak esaten zieten, bai, trikitixa oso ondo dago, bai, joan fabrikara, lan egiten. Claro, bai, hori nik be txikitatik eukiot, topatu benetazko lan bat, hau hobi moduan euki beti, baina, bueno, ulertzen hobe bai, normala da, ze bilurra emoten dago artista mundua, ze egun baten zauz lurran behian eta beste batean Jesu Kristo zara. Bai, danak sinezten da, ni baino gehiago, joetu, gaurre pasa, eta moduan, abestia zer nosatako zu, espabila, hau pepino bat da, no sé qué. Eta nire lasai, aterako dut, nire ritmoa. Baina zure ritmoa benpor aurrera doa, zuk ezu esaten abestitan, betirako da denbora nahikoa, venga, espabila. Nik lasai hartzeot. Bueno, dena den, disko atera ondoren ere beste 2 single atera dituzu, Gustora eta Berriro ere. Hoien harrera ere oso ona izan da. Bai, osea, klaro, nik Lurrikarak diskotik nator, eta horrek lehoko 2 singleak dako Kriston Transfonda, bueno, nik Lurrikarak albumak ezien bosta besti, zien 10. Baina plataforma digitalak bost deusestu iztien. Ze eukizabien 3deko, 3deko soinua. Eta gaur egun honek Spotify eta honedanak oraindik ez dabe onartzen. Orduan horrek bosta bestiak kanpoan geratu ziren, eta urte honetan, 2023, ja nabil botatzen, horrek bostak gutxinaka, eta Berriro ere eta Gustora die, Lurrikarak 2 puntu utzeko lehenegoko 2 estraktua. Pildora bezala. Hori da, gutxinaka. Ni uste ni bakarrik naizela hemen ulertu ez duena 3deko. Zure baldak izu ezerran, edo... Etzara singela. Bi bagara. Singeletaz ari gara, 2 singela ipatu ditugu, Gustura eta Berriro ere, horiek ere ikusiko ditugu. Hola, ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko aizea lagunen artean pare bat trago. Eta berriro ere, hemen zauden nire aurrean.
Nekien naiz ertzaina, baina wow. Ez dut ikusi zu bezelakorik gaur. Nola saldu sentitzen dudan hau, barruan entzuten da pau. Gaizo bat nahi zure klinikan, bakarrak bere taktikak, nire gainean jartzen denean egiten du ipika. Ezin da izan hain polita, eta ez da bere genetika, guapadako erapilika berretrika. Eta mugitzen duenean ez dugu, zure musuek lokartzen hau, ez dira kloroformia. Ederra, Ederra.